Perdón. Hola. Esto se mueve, sí. Esto bien. Ay, Dios mío. Nunca había hecho esto a solas con... Vamos a ver. Ok. Estamos... Ah, sí, has visto ya algo. Gracias. Venga, va. Okay, so first of all, thank you very much for being here today with us for this press conference with Javier Bardem. Bueno, azteko eskerrik asko gaur hemen egoteagatik, prentsaurreko honetan. Donostia sariaren prentsaurreko honetara etortzeagatik, gurekin dago noski Javier Bardem. Muchas gracias por su presencia hoy aquí para esta rueda de prensa con motivo de la entrega del premio Donostia Javier Bardem, que no pudo recibir. Donostia saria eman zioten joan den urtean, orduan ezin izan zuen jaso eta gaur emango dugu. Hitza emango dizuet, galderak egin ditzazuen, pare bat ziren hemen aurrean. Hola, Pepa Blanes de la SER. Enhorabuena por el premio. Zerretik nator, eskerrik asko sariagatik. Urtebete geroago jaso izanak asko esan nahi du zure ibilbideaz, Oskarretako hitzaldi hartatik abiatuta, gero zenbait ekoizpen, aktore lana, herritarra zaren aldetik, horrek guztiak adierazten du zenolako konpromisoa daukazu gizartearekiko eta profesioarekiko. Hori garrantzitsua izan da, ezinbestekoa izan da zure ibilbidean eta bizitzan? Bai, uste dut ez dagoela beste biderik, ez da borondate bat, egin nahi bat. Baizik eta kontrakorik ez egotea, ezin egotea, bakoitzaren baldintzen arabera, jakina. Ni zorionekoa naiz, bizitzak bedeinkatutako pertsona bat, bestelako historio oso tristeak daude, beste lekuetan, baina bakoitzak egin dezakeen alde horretatik, ez baita asko ere, egiten goaz, ikasten goaz, eta dakiten horiei erreparatzen diegu, haiek egiten baitituzte aldaketak, haiek eragiten aldaketa horiek, eta orduan ikusi behar da nor babestu, aurrerapenak lortzen dituztelako, giza eskubideei, politikoei eta bar lortzen dituztenak, eta beste batzuk aldiz justu kontrakoa egiten dute, eta beraz danok bide horretan goaz ikasi nahian, ikasten, eta alde batean kokatu behar dela ikasten. Ez tamalez alde ezberdinak daude, eta nahiago nuke mundua bestelakoa balitz, baina gauza batzuk onartezinak dira, eta salatu egin behar dira, ezin dira salatu behar utzi. Beraz, zentzu horretan, motivazio bat behar da, injustuak diren horien kontra egiteko behar bada bestek ez dituzte horrela ikusiko, baina tira, kasu honetan, nire amarekin du zerikusia horre guztia zergatik ezik eta hezkuntza kontu bat delako, ez? Nire lagunak, nire anai arrebak, eta bar, daude horietanak, eta nire bilbide profesionala ere hor dago, ez? Oso lanbide humanoa da, eta ez dut ezagutzen aktorerik, sentibera ez denik edo empatikoa ez denik, eta hori oso edarra da, gure lanbidean oso erantzun luzea eta aspergarria, eta, animo itzultzaileei barkatu, Aztu intzaite aldi bereko itzulpena badagoela. Eldiario.esetik, zorionak Javier, duela 30 urte urrezko maskorra irabazi zenuen,
ziurrenik horrelako sari batek atzera begira jarriko zaitu, ez? Ezin bestean. Nola aldatu da Javier Bardem pertsona gisa, aktore gisa, eta zer daukazu gogoan? Bai, gaur konturatu naiz 30 urte pasatu direla. 80. urtea zen, 25 urte nituen, gaur 55 ditut, eta 2024an gaude. Bueno, talka handia da, ez? Eragina handia dauka, denboraren eragin hori, ez da, batez ere aurra ditugunean, ez? Horiek argi erakusten digute, ez? Denbora zeinen azkardoan. Ze aldatu den? Jo, ez dakit. Espero dut negarrik ez egitea gaur gauean, baina, bueno, ikusiko dugu. Ze saria emango digutenak anaiak dira, eta Juan Carlos Corazza. Eta jakina, unkitu egiten naiz, eta zitze egite hutsarekin, eta argia dauden areto batean, nago hemen kirofanoa badirudie. Bueno, asko gustatzen zait, Donostiak ara gustatzen zait. Baina ez dago intimitaterako girorik hemen, baina la ere. Unkitu egiten hau, oraindik norbaitek pentsatzea nik horrelako sari bat merezi dudala, eta humiltasunez diot. Aldudana egiten dut, batzuetan desastreak, beste batzuetan hobeto ateratzen dira gauzak, baina horregatik sari bat jasotzea, benetako grinez bizi dudan lanbide bategatik, tira. Ginga jartzea da, ez da? Oain dela 30 urte jada horrela sentitzen hitzen, ez? Días contados, el detectivo y la muerte, 25 urtean urterekin egitea, zorionekoa ni, ez da? Eta sari bat jasotzea horregatik, benetan pentsatu nuen enuela merezi, ez? Eta bueno, eragin handia izan zuen nigan, bueno, uste dute naizela inbestere aldatu, ez dut uste inbeste arreta merezi dudanik, ez? Onartzen dut eta eskuzabalik, onartzen dut. Hola, Javier, enhorabuena. Kaixo, Javier, zorionak. Bi gauza galdetu nahi dizkitzun, azkar. Ez dakit, Kirk Douglasen biografia irakurri duzun, eta zuri begira pentsatzen el hijo de trapero hartaz, ez? Gauza asko gertatuko zaizkitzu, oso urrun iritsiko zara, Donostia saria jasko dituzu, baina Pilarren seme izaten jarraitzen duzu, eta bigarrenek, kanpon arrakasta izan horrek zer ekarri dizu, deskonektatzea edo gehiago konektatzea zure herrialdearekin. Beste era batera ikusteak hartzen dizu? Eskerrik asko, Conchita. Filosofoak esan zuen, ez da, ni eta nire baldintzak hemen gaude, ez da? Eta amaren barruan sortu nintzen, eta arekin hasi izan nintzen, aita ez zegoen hain presente, eta berarengan ikusi izan ditut, gauza asko eta asko, eta 3 urte, bera hile ondoren 3 urte geroago, oraindik ere, ikusten du zenbat gauza ziren beharrezkoak nire historian eta nire seme-alabenean, etika, apaltasuna, empatia, horiek guztiak zeuden, nire nahi santua, ni... Pero no quiero perder de vista el hecho de que pertenezco a una sociedad, ¿no? Ez dute ahaztu nahi, gizarte bateko kide naizela. Individualmente Eta banan ezer gutxi egin dezakegu, baina talde gisa, gizarte gisa, aldaketa batzuk eragin ditzakegu. Eta hori oso bizirik ikusi dut etxean, amarekin. Anaia kontatzen duen pasadizo bat datorkit gogora, eta amari buruz asko esaten digu. Ia ezer ez gen neukan, bananduta zegoen gure ama, garai hartan dibortzioa etzen posible, 3 seme-alaba zituen, aktorea, ia prostituta deitua, eta jazarria eskuinaren aldetik, eskuin ikaragarri baten aldetik jazazpena bizi izan zuen, etengabe lan egiten zuen, txorritxuletak emateko, eta pasta tomatearekin,
bueno, zorioneko ginen egunean, suerte zegoen egunean, baina atera deitzen zuten, noizean behin, eta emakume saharauien alde dirua biltzen ari zirenak etortzen ziren, eta amak dirua ematen zien, ez? Eta, bueno, ni txikia nintzen, baina nire anaia zarrenak, esaten baina ama, baina zertan zabiltza, ez daukagu dirurik eta esnea erosteko, tira ba, gure ama antzegoen, eman behar zionari emateko. Hori ez da didaktikatik irakasten, ekintzatik baizik, horrek ezaugarritzen gaitu gizakiok, egiten dugunak eta ez esategun dugunak. Zentzu horretan, enaiz soilik Pilarren semea, espero dute hilarte hori izatea eta besterik ez jakina horretaz gain nire lan egingo dut eta nahigo nuke ondo joatea, baina hori da nire saririk onena Pilarren semea izatea. Bigarren galderari erantzunez, jendeari gustatzen zaio esatea, ezakizen mantsio dauzkadala Miami, Bahamasen bizi izan, ni naiz inoiz estatu batuan bizi izan, beti Espainian, Madrilen bizi izan naiz, hau da nire herrialdean, nire kultura, nire gizartea. Zenbaitetan pasatu izan ditut, 4-5 hilabete estatu batuetan, gehien ez ere, baina esan bezala, Espainian bizi naiz, bertan lan egiten dut, eta jarraitu nahi dut bizitzen. Eguneroko errealitate politiko eta sozialaren jarraipena egiten dut, gehien horixe ajola zaidalako, nirea baita. Kaixo, Javier. Zorionak, sari honengatik, bi galdera ditut, Kontxitako bezala. Lehenbizikoa, profesionalki nola mugitzen zara, eroso sentitzen zara, edo hainbeste espektatiba izateak ez dakit nolabiteko presioa eragiten ditu, ze zure posizioa bada nazioartekoa, ez dakit ezote duzun sentitzen jendea begira daukazola, eta horrek ez dakit eragiten ote dizun aktore ofizioan. Bigarren galdera bat, zerbitzu publikoa. Zinegilek Espainiak aukera daukate Javier Bardenengan, Carla Simón eta bar, hoiek iristen dira zugana, zuke Espainiar gidoiak irakutzen dituzu, esperantzari badago? Fernando León lagunaren lagunandik arago. Bueno, ez bazaizu gustatzen begira egotea, orduan zaila daukazu aktore izan da, ez? Beti esan hori da, ez? Aktoreak ego ikaragarria izan behar du. Alegia, entzutea eta ikustea merezi duela, bestela ezinezkoa da, eszenatoki batera iristea edo kamera baten aurrean egiten. Hori esan ondoren, hala ere, oinarrizko lana da ego hori desagertzea eszenatokian eta kamera aurrean, istorio bat kontatzeko tresna den hori ager dadin, ez? Rol bat jokatzeko. Ez ni, etengabe ni, baizik eta nik espresatzeko bide edo behar hau daukat, uste dut interesgarria da, entetan agarri izan daiteke, eta orduan, kamera baten aurrean kokatuko naiz, eszenatoki gainean, eta hortik aurrera desagertu egingo naiz, eta komunikaziorako tresna bihurtuko naiz. Hori da aktore bat. Beraz, arreta lanarekin dator. Hori esan ondoren eroso nago, ez. Ni hemen mai batean nago, eta hor 60 lagun daude, niri begira. Eta hori ez da naturala. Baina, ni horrekin bizi naiz. Modu erlaxatuan, modu lasaian. Aukeratua denean, jakina, nik aukeratu dut ona etortzea, asko errespetatzen zuen lana, badakit kariño handia dagoela, kaletik noanean edo oporretan nagoenean familiarekin, eta uste duten hoiek intimitatean sartzeko eskubidea dutela, ez, hor ja ez berdina da. Nik ez dute ordezkarik Espainian, Mazili hil egin zelako, nirekin lan egiten zuena, baina gauzak iristen zaizkit, irakurtzen ditut, egia da zailago egiten duela nirekin harremanetan jartzea, ez? Behar bada hori aztertu beharko dut. Ze jendeak estatu batutako nire ordezkariekin bat egiten dute, haiekin jartzen dira harremanetan, ze badakite
plan nazionalei buruz hitz egiten dugunean, irizpideak ezberdinak direla. Ez da gauza bera tratu bat egitea, tratu profesional bat egitea dune goizpen handiekin, edo hemengo beste proiektu txikiagoekin egitea. Gauza ezberdinak dira, eta hori badakite beraiek. Lo que voy leyendo, pues me gusta o no me gusta. Irakurtzen dudana, gustatzen zait, ez gustatzen Fernando León laguna dut, bai, maite dut, miresten dut, baina gainera oso idazle ona da, eta zinegile oso ona da. Beraz, berak idazten duenean eta nigan pentsatzen duenean, materiala, paregabe izaten da. Orain, oso pozik nago, ze Rodrigo Sorogoyenekin filmatzen hasiko naiz, El ser querido du izena Victoria Luengorekin, urtarrilean hasiko gara lanean. Isabelekin eta Dorigorekin hizketan aritu naiz, eseri gara, materiala ikusi dugu, entxeatu dugu, zeintzu diren historiaren, ariak, aita alaba bat elkartu egingo dira, urte asko, eta gero, esango nuke historia horrek gauza ederra dituela, Gidoi Gile, zuzendari bikainak biak, eta bi pertsona oso ederrak aurkitu ditut, eta ilusio handiz bizi dut hau, ez? Fuerteventuran egingo dugu. Hola, buenas. Eixo, Felicidades por zorionak, el premio. sariagatik. Antes has comentado que ante Lehen aipatu duzu, injustizia batzuen aurrean ezin zarela isildu, gogoan daukagu, jaso dituzun erasoak, eta jakiduke hori nola bizi izan duzun, eta zenbaitetan damutu ote zaren, pentsatu izan ote duzun hobedut isilik egon, lasaiago biziko nintzateke. Si alguna vez lo he pensado, sí, claro. Pentsatu ote dudan, bai, jakina, gizaki bat naiz. Baina lehen esan dudan bezala, Posibilidad de cambio. Es decir, no hay ez dago hori aldatzerik, pueda crear una autocensura. ez dago egoerarik non autozentsura batean abiatu zaitezkeen, ze horrela beste horiek irabaziko lukete, giza eskubideen urraketa baten aurrean, edo beraiek pentsatzen dute hori zilegiztatuta dagoela. Beraz, hor atzera egiten baldin badu, beraiek irabaziko lukete. Hori lan bada, nire kasuan ere bai, alegia kritikarako daukaten edo daukagun eskubidea dago hor, jakina, horretaz hitz egitea Gazara narama zuzenean. Gazan gertatzen ari dena, onartezina da, ikaragarria da, gizakiaren kontrakoa da, erabat, deshumanizatzea, Israelgo gobernua historiako erradikalena da, krimenak eragiten ari da, gizateriaren kontrakoak, nazioarteko legerian, eta horregatik ikertua izaten ari da, eta erabat kondenagarriak diren, barreiagarriak edo arbuiagarriak diren urriaren 7ko eraso haiek ez dute justifikatzen Palestinako populazioari kartzera izizkion ondorioekin. Zigorgabetasun bat dago hor, Israelgo gobernuari dagokionez, impunitatea, Gazan eta Zizgorranian egiten ari den horren aurrean, eta uste dut horrek aldatu beharra duela. Estatu Batuak, Alemaniak eta Inglaterrak planteatu behar dute beraien logika nola ari diren erabateko babesa ematen. Ikusten ari garenean, erabateko krimenak, giza eskubideen aurka, nazioarteko zuzenbidearen arloan, adibidez, elikagaiak, ura, elektrizitatea sartzen usteari uko egitea, aurren kontrako gerra, eta hori ekartzen ari den trauma. Eta ezin gara isilik egon horren aurrean. Nik esaten dudanak edo esaten ez duenak ez du ezer aldatuko, jakina. Baina nik uste dute gizartea
ulertzen hasi dela edozein gobernuri edo estatuari kritika zilegia dela eta horrek ez daukaz ikusik antisemita izatearekin edo jamás ez kritikatzea edo islamofobia eta bar gu guztiok gizarte bat osatzen dugu, mundu bat osatzen dugu eta denok biktima gara gertatzen ari den horren biktima, bigarren, hirugarren mailan, baina biktima gara. Eskubidea dugu, baita bete beharra ere, injustu jotzen dugun hori salatzekoa. Eta nik uste dut, garrantzitsua dela, aitortzea egungo israeldar gobernua, ultranazionalista, eskuin muturrekoa, ez dela judutarren gizartearen ordezkari egokia da, ultraortodoxoek adibidez, uste dute estatu bat bir sortzea Palestinarako jainkoaren borondataren kontra dio joala, baina hotsa asko altxa dira, bertako gizartean eta jendea eta gizarteko jende asko ez dago pozik egoerarekin eta uste dute kontra egin behartzaiela politika hoiei eta ekintza hoiei eta berriz esango dut gure ardura da zuek Davide gisa eta ni herritar gisa gure ardura da, ezin edo onartezinak diren ekintza horiek kritikatzea horiei erreparatzea eta auzitara eramateko eskatzea Netanyahu eta Hamaseko arduradunak hori egin nahi da eta hori eskatu behar dugu. Norantzagoaz leku ikaragarri batera, izugarri beldurtzen gaitu, eta ahots soziala behar dugu, gizartearen ahotsa inpunitateari, zigorgabetasunari amaiera emango diona. Ze bestela, hortik gehiagikeriak etorriko dira, nazioarteko zuzen bideri dagokionez. Nik uste dute hau guztia premiazkoa dela, beste egoera ikaragarri batzuekin, eta ez gutxiago hitz egiten da, Ugandan, Sudanen, Ukrainiaz gehiago hitz egiten da, eta kezka handia da baita ere klimaren inguruko kezka, beste maila batean. Hau atzera ezina da, eta une honetan, ikusi behar dugu zer den hain kaltegarria izango ez dena, ez dugu bera egingo. Ahalik eta kalte gutxien egiten saiatu behar dugu. Boladan dagoen horretaz ari naiz, alegia migrazioaren gaia, eskuin muturrak erabiltzen duena, tresna gisa edo arma gisa, milioika pertsonaren mugimendua ekarriko du honek, oso zaila da irudikatzen eta benetan hain kezkatuta baldima gaude gai horrekin, jarri agenda politikoan eta ez aldatu zero kutsadura guneak adibidez Madrilen. Hain kezkatuta gaude migrazioarekin, begira dezagun zer gertatuko dan Peruzera begira. Zer gertatuko da Afrikako herrialdeetan ezinezkoa denean bertan bizitzea. 55-60 gradura iristen direnean. Hori guztiak gai garrantzitsua dira, kezkatzen dautenak, eta horren aurrean egotz daiteke modu justuan antisemita deitzea, ez da? Baina esango nuke ez dela bat ere mesedegarria antisemita deitzea norbaiti. Biktimak hor daudenean, antisemitismoaren biktimak, islamofobia ere ikaragarria da, eta biak zabaltzen ari dira, oso
arazo larriak dira, eta orduan hortik lortu nahi dena da, arreta beste norabait eraman, ez? Salatzen duenetik, salatzen denetik, salatzen duenera eraman nahi da, arreta hori. Sentibera baldin bagara, gazan atrozitate bat ikusiko dugu, eta gainera oso premiazko gaia, sueten bat behar du, berehala, baitutakoak berreskuratzea, Hamasek bueltatzea, eta hitz egin behar dutenak beste batzuk izatea, ze Netanyahu eta Hamas ez dira akordio batera alduko, eta beraz, bi estatuen irtenbidea, edo estatu binazional bat, ez dakiz zer izango da, baina bertan, herri palestinarraren eskubideak jaso beharko dira, bere kulturara eta bar, eta Israeldar estatuaren segurtasuna ezinbestekoa da hori guztia. Baina ikusten ari gara Netanyahu kartzelara ez joateko ahalegin horretan, benetan eraso hau maila ikaragarrietara, izugarrietara eramaten ari dela, ez? Eta ekialde osora eramaten ari da, hor beste baktore bat sortzen ari da, ez? Esaten ari dira, bueno, hau zuzenean etorriko zaigu, honek zuzenean eragingo digu, oraindik ez badigu eragin ere, beraz, horiek dira nire hausnarketak. Eta horregatik ezin dut ospatu saria. Oso eskerroneko nago, baino nire espiritua une honetan ez da ospakizunetarako ezinezkoa zait, ez? Ikusita mundua nola dagoen, ezer ospatzea oso zaila zait. Hola, Javier. Gregorio Belinchón, Epaisekoa, nire interpretatibora joango da. Duela 30 urte, 94. Ze aldatu da? Zure pertsonaiei aurre egiteko moduan, ez? Pertsona horiek eraikitzekoan. Orduko Javier eta gaurko ezberdinak izango ziren, ez da? Kaixo, Gregorio. Aldatu da, Monster serian ikusi dudan hoietan, 21, 23 urte dituzte aktore horiek, eta oso ondo daude telesailea, baino ikusi nuen ikaragarri sufritzen ari zirela, ezta? Ze telesailaren pisu guztia, gehiagikeri fisiko eta emozionalei buruzkoa dena, behar bada baita gehiageria sexualei buruz. Hori guztia daramate bizkar gainean, ez? Lehenbiziko paper garrantzitsua da beraientzat, eta dana beraiekin daramate. Eta orduan nik zer egin nuen, beraiekin eserintzen, eta sanien begira. Ni zuen aita naiz, nire pertsonaia aitarena da, bueno, nahiko interesgarria da. 3 hilabetean zehar elkarrekin biziko gara, Chloe eta zuek biok eta ni, eta nik uste dut ezinbestekoa dela goratzea, familia dauzkagula, maite gaituztenak, babesten gaituztenak, deitzen diegunean hor daudenak, alde egiten dutenak, eta epaitzen gaituztenak. Eta hortik sartzea fikzioan. Ze bestela, ezingo diozue 6 hilabetean eutxi, eta nire ustetan zuen lana ez da hainbeste izango, ze azken batean zuen trauma propion sartuko zarete, eta etzarete gai izango pertsonaiaren trauma horretan sartzen. Hori da nire aldatu dena, lehen, sartzen itzan, eta altzabarrak hausten ditun, hau zinun 94, gartetzen nuen, zer egin behar da, nora joan behar da, orain ez, orain, eszenari erreparatzen diot, ikusten dut nun dauden arriskuak, fisikoak zein emozionalak, eta aukeratzen dut nola sartu eta nola atera. Ze, irudimenetik lan egiten duzunean, fikziotik, sormenetik,
Orduan lana askoz boteretsuagoa da, askoz indartsuagoa da. Besterik gabe zurea eman, ez uste duzu zurea nahikoa indartsu eta interesgarria dela ikusle ikusteko. Eta hori ez da horrela izaten, hori izaten da zurea. Horregatik nik uste dut hori dela aldatu dena, 30 urtetik ona, sari hura jaso nuenetik gaurko arte. Beste bi galdera hartuko ditugu. Kaixo, Javier Sorionak, por el premio te quería preguntar precisamente... Kaixo, Javier Sorionak. Bueno, ¿qué esperas de la gala del calor del público? Galdetu nahi nizuke ze espero duzun gaur gaueko galatik eta, bueno, baita ere jakin nahi nuke ja pasadizoren bat gogoratzen duzun azken urteotako zinemaldiei. Ze espero dudan publikoaren gandik? Ikusleen gandik? Bueno, hau oso azkar juten da dana, ez da ateratzen zara, bideo bat jartzen dizute, 20 urte zenitunekoak, anaia bertan dago, gauza asko izaten dira, ez da? Eta hori ez da modu logikoan jasotzen. Zer gertatuko da? Gertatuko da, gertatzen dena, zinearetoa oso handia izango da, jende asko egongo da, ez ni nagoelako, baizik eta inaugurazio gala dalako. Ni saiatuko naiz labur jarduten. Zer etzai gustatzen horrela, etengabe edo luze hitz egitea. Pasadizoi buruz galdatzen diazu. Ja, ziazu pentsatzen. Ha habido algunas en el Bataplan. Bataplanen, egonda baten bat, bai, kuriosoak, bitxiak. Por lo que veo por la reacción vuestra... Baina, zuen erreakzioan ikusten dut, imaginatuko dituzuela gazteago nintzen, ondo pasatzen nuen, egun sentian ateratzen ginen, zergatik kioskoak orduan irikitzen zirelako eta kritikak osiak ditulako, hori ziren hori zen aitzakia, ez da, orduan aguantatu barra zegoen, eutxi barra zegoen, zer ordutan, zazpiak arte, bai, orduan aterako da lehen kioskoa, eta Los lunes al solen goatzen naiz nola, periodiko guztiak, egunkari guztiak hartu genitun, gozari ederra hartu genuen, eta ikusi genuen lehen aldiz, filma jendeari gustatu zitzaiola, ez? Hainbeste gogoz eta interesez egin duzun zerbait ikusten zurean iritsi dela, zoragarria da, ez? Beste batzutan, oso txarrak dira, ez? Oso txarra direlako. Beraz, bi gauzek bat egiten dutenean, mirari bat gertatzen da, horropari bat, eta hori politia da. Fernando gaur hemen dago, eluke hau txeingo, pasadizo gehiago, ez dakit. Amaren musua, prentxaurreko hartan, bai, zilarrezko maskorraren berri eman zutenean, norbaitek bultzatu egin nindun, pentsaurreko horretara, ez goratzen nortzen, enuen bidea ondo tratatzen dela, han bezala baita hemen ere, ze hemen ez da hainbeste soinu egin duintasun emateko lanbideari, zer egin behar da, nola ikusten duzu? Nik uste, grebaren atzean oso gauza zehatza zegoen, adimen artifizialaren erabilera. Orain arte, genekien, zenbat jente juten zen zinemetara, baina zenbat jendek ikusten zuen telesail bat. Succession adibidez. Hor gidoilari haundia daude, zuzendari haundiak, animalien pareko aktoreak, eta jakina, horre, onura bat jaso behar dute, ze telesaila elkarrekin sortzen ari dira, eta hori justua da. Gero, adimen artifizialarena, pixkat horrek iesi egiten dit oso azkar di joalako, ez da, eta, beldurgarri xamarra ere bada kontu hori. Nik esango nuke aktore lanbidea konplexua dela, zaila dela. Suerte handia behar duzu. Erresistentzia ere bai, ekin egin behar zaio eta fedea ere behar da. Aktoren batasunak babesten gaitu, aizgek ere bai, eta, nire ama bertako buru zenean, hor aldaketa handia egon zen, nazioarteko eta bertako
aktoren eskubideen alde, horrek guztiak ziurtasun bat ematen digu, segurtasun bat, batez ere diru sarrera batzuk lan egiteko aukerarik ez dutenei. Diru laguntza daudelako, besteak beste alokairua pagatzeko. El resto, cuando uno decide ser actor, Gainerakoan, aktore egitea erabakitzen dugunean badakigu, hartu dugun lanbide horretan gorabehera handiak egongo direla, ez egonkorra dela lanbide hori, eta hori ofizioaren barruan dago. Ni naiz adibiderik onena, horretaz hitz egiteko, ze nik izugarrizko suerte izan dut hasieratik, baina nire inguruan badira hainbesteneko suertea izan ez dutenak. Gure ama adibidez, ez zuen hainbesteneko suertea izan, ezta, eta telefonoari zain egoten ginen, ezta? Eta ez zuen jotzen. Eta jotzen ez zuen egun bakoitza, egun zaila zen. Eta jotzen zuen bakoitzean festa bat izaten zen. Beraz, horretan ari gara, horraino. Hementxe amaituko du prentsaurrekoa, mila esker. Muchas gracias.